Oain udaletxean toki, izan genuen dugu eskola. Hortxe zan eskola. Gu eran da neska goien, aparte. Eskaileta da dena aparte, kuido. Neska bali bazte leheno atatzeko, neska gaurena. Aipasatako multilek. Ezketun rekreoare dara baraga, neska gaurena, multilek aparte dara. Kuido. Ezketun bolirafo dirakoi. Tinteroa. Handiken tinte jarri nuran, nik txikindu. Aikasti bezala. Oine harrak. Sartu daitu nahi. Puntu be, eta nola ba. Eskinen etxan ez zerra ikusiko. Ez rapitzik ez zerra. Derrepente harrekin, zer burra noiek. Eta kuadrono kastigu, jartzen zin burruti bera kuadrono igual maestrak. Bai. Gero, erditan tortzeltzen ginen eskola. Behi elarla eman behar zela, eta behi zai, itzulen ibili hartzela. Eta itzulen, behien aurretiken lurlezatzen itzulen, erditan eskola ez. Eta gainak eskola jundare erderaz itzetxe zuen dena, guk ezkendun haitu behin etxean dezkalen erderaz itzik, zerrez, guk euskerazan gure hizkuntza dena. Zago izan, eskola sartzeko Karal Sol d'Arriba Espainia eta inontzien kantu guztik kantatu behar izaten ginen, bandera espainola ateata. Ne. Ue ateatzen bazan balkoia, ordu pasea, bandera jartzeako junbertzan. Kantatu itxeunan ue ateatzeko eta, beharko, Biba Espainia eskoko laltxaten gu ikasi ginenan, ondo asko. Dotrinoen diogen, sagratukoa zan eskola baino ere, igual eskola bi heldu etxinuen ningo baino, guardin dotrinia bai? Dotrinia bai, ure utxeiako idau. Dotrinekin. Ailanak. Niko indio, dotrinei bildur gehiago nion eskolai baino. Amaika urteekin egiten ditzen goizen bostetan, atei hogi egiten launtzea. Orduan, etzan amasadorik oin bezala. Bi morroi haute zientzarrago, jefe bezala. Beste zei izate ginen, gaztek, amaik amabi urteko. Nik ezten zan lanen, behiek ezten da. Zeegan da. Gazta egiten da, zubeiek eztezu, zubeiek, eta geho egiten da, ez do goizeko eta gaueko anima dai, berotu, epelde zein. Geho botatzen zaio gatzaria, eta geho egitea tajatu, ara gatzari hartzen garrien tajatu egitea, tajatu. Eta tajatu egiten da, gaztantzia oten hartu, eta ara botatan zen da geho gazta. Jo, anestutzu eta gazta. Koltsoia, oian koltsoia oin abelantare. Koltsoia izaten arbilekin. Izatezien beste zaku bezala. Ondi, aita sartu, eta gero zulotan sartu, zulogin istutu. Hemen zuloat beban imazan, hemen beti postostorotza gizartu. Gue lotu, gero beste lotu. Hola. Artizko altzerdi, aia izan ziren. Bai, oaingo peño be. Artizko altzerdik. Aia amolan eta asko ziren, etxean aitzen zirenak. Ile harbarro ina, txati, bueltak, txirri. Lan aitzen ziren, urduan azta. Noizko bin, atzeri pare. Andrego behiago zeitzen zuen, ardi beltzan hilegin, xamarra beltza, bigeño, Karnabadetan ospatzen dugu den marabila. Egun baten itxegen duen baserrita jute ginen. Herriko baserri guztik horritza ginen, soño gihunda. Eta emate zuen, bitzegen duen arrautze, txoixoa, urdai ere emate zuen toki batzutan. Hemen izartzan hotzen honen, herri hartzen zituen bi. Urdu Manolo eta biok,
Izaten ginen bi eta txuntxune. Orduan poliki. Gaitze soinua, beti bakarrik hartzen du soinua, pandero egite zerra. Piano alper bezala eta aregin trukia eta hola egarri nun soinu hondi. Aregin atzintzen. Hemen plazan egotzen zen, 15 behin hola. Gero horrexean igual tarteko gaien, gaztelun, hemen inguru mintzat, hasi. Askoen ogotzen, baina pieza atzok gotzen ditun da, orduan ez zegoen asko jakin beharrik. Soinu hor zaituzkego, jendea dantza. Baltseik etzean, hor iteik orduan, lizaltza mintzatez. Hemen bi plazago ze ezautu nunik, batzuk dantza suelton, da bestek zen, da apaizak eta ze jaleo eta... Batzuk Baltsea nahi zuen, lotutoke Baltsea esatezien. Baltsea. Baltsea. Da beste zu sueltoa. Da lizartzen den asartu zien, da plazan beheran, jarri zen sueltoan. Da goien ez, beheran Baltsea, da goien sueltoa. Kambiatu, zuen esan oso kambiatu. Konversionario gotxe da, elizen, nio hotelda konversatzea. A kambio horrek erra. Zazu bilatzen kambioa.